baina lehendabizikoa ere benetan polita da. Elkarrekin izango ditugu gaur ere Errioxarrak alde batetik, Titinek gaur Ceciliorekin jokatuko du, oso bikote polita da, eta elkar oso ondo hartzen dute hauek ere, eta bestetik berriz Urrutiko Etxea eta Begino jotzaileak biak, eta piloteoan nagusitu behar luketenak, baina gehiago jotzea ez da dena izaten, oso garrantzitsua bai, baina hori bakarrik ez da, beste mila gauza ere badaude, eta ikusiko dugu, etekinik ateratzen dioten piloteoan nagusitzeari gero tantoak bukatzen, eta 22 heltzen asmatzen duten. Eta gero hirugarren partida bat ere izango da, eta hirugarren hori eskaintzeko modua ere izango dugu, TV kasaten bitartez. Eta gure beste bi lankideak ere hor dira bakoitza leku estrategikoetan kokaturik, goazen lehendabizi Koldo Aldalurrengana. Arratsaldeon Koldo, zer berri dugu? Arratsaldeon Josean, Xavier, Elena eta ikusten guzti hori leku estrategikoa izango ez da hemen artekarien artean jakin nahiean final handi horretan dirua nola aterako den eta birekin dirurekin hitz egiteko aukera izan dugu eta esan digute dirua bai, espero zen bezala Aimarren eta Aretxabaletaren alde aterako dela, baina ez hain nabarmen, 180 eta azpitik eskatzen dutena 70 euni, beraz dirua pixkat etorri eginda azkenengo egun hauetan, eta dirua partida bezala estua izatea espero dugu, hori seinale oso ona izaten baita. Gero xago joko dugu, Elena Azpeitiaren gana, orain jar gaitezen lehendabiziko partida honi begira. Armailak gero eta beteago, ia erabateko beteka da izango du Bizkaia pilotalekuak, sarrerak ez dira merkeak, gaur egun sekula baino garestiago iruditzen zezkigu gainera. 120 euro ordaindu behar izan da kantxako sarrerengatik, eta merkena berriz 45 bada zerbait, baina tira, lehendabizi protagonistetako bat harrapatzeko moduan gara, Juan Martínez de Irujo hizketarako prest, eskertzen dugu, aurrera Koldo. Bai, eta eskatzen diogu, egiten duen ahalegina badakigu egun garrantzitsu hauetan zaila dela etortzea gure gana eta hitz egitera, baina, bueno, Juan presto da. Juan, arratsaldeon. Bueno, otro partido importantísimo, otra final, ambiente en el frontón, uno de los días grandes del año. ¿Cómo? ¿Con qué objetivos, con qué ganas? El objetivo es el mismo que la otra pareja, el llegar a 22 y ganar la chapela, pero va a estar complicado, ¿no? Pero lo importante es intentar hacer lo nuestro en la cancha, hacer Abel y yo pues nuestro juego, nuestro partido, y si perdemos que sea por mérito de ellos y no por deméritos nuestros, ¿no? Pero bueno, muchas ganas y de momento tranquilos a ver luego cuando saltemos en la cancha cómo nos ponemos. Bueno, nuestra pequeña duda, seguramente la misma que tienes tú, esa mano izquierda, ¿no? ¿Qué sensaciones? Bueno, sensaciones, ahora estoy pelotando un poco, 2 o 3 pelotazos y no me duele. Luego cuando haya que meter la mano de verdad, pues entonces veremos, pero bueno. No me voy a obsesionar con la mano, si no me duele pues intentaré disfrutar, y si me duele pues apretar los dientes y sufrir y sacar todo lo que tengo dentro y poderle ayudar a Abel, ¿no? Una final no se juega todos los días y lo que quiero es ganarla y disfrutar si se puede. ¿Qué partido esperas para terminar? Depende, ¿no? Depende de las sensaciones que me encuentre yo al principio, pero bueno, en teoría ningún zaguero se va a romper el uno al otro. Son dos pelotaris, pues se puede decir que clásicos, ¿no? Dos zagueros clásicos que llevan mucha pelota buena, quitan pelota al delantero y arriman, ¿no? Que es lo que pedimos nosotros, y luego adelante, pues el que tenga pelota y acierte, pues tirar el partido por ahí, pero lo importante es eso, pues defender cuando ataca Aimar y estar yo con la derecha fresco y con la izquierda, pues si empiezo bien desde el principio, así marco los ángulos y le complico también la vida a Aimar. Nada, Juan, que haya suerte. Vale, muchas gracias. Eskerrik asko. Juan Martínez de Irujoren iritziak bildu ahal izan ditugu. Lehendabiziko partida hasi aurretik, hasi berria da, lehendabiziko tanto kaskarra jokatu dute gainera, Cecilio Urbintzat horrezkerret jartzeko pilota zuen. Eskuinez saiatu da, lekurik gabe geratu, eta zuzenean txapapera, bat eta huts.
Titinek txokoan ederki pausatu du, iritsi eginda. Urrutiko etxea, Beginok ere pilota zaila eraman du. Nahiko indik, Ederki utzitakoa, lehenbizikoan eraman duela diote, Titin protestan, pilota ona, Cecilioren zan, eta ederki. Ederki, lehenbizikoan izan ote da, ba. Neu bigarrenean eraman duelakoan geratu naiz, baina aurreko epailea gontzat eman du. Nola nahi ere bi pilota zaila soitu, Eta bigarrenean ematen du hor. Bai. Bigarrenean izan da. Ez zegoen Urruti epailea eta oztopo ondirik ez zuen hor, baina. Alere Ceciliok ederki bukatu du. Azkenean lortu dute. Begino zepoan harrapatzea. Titinek ireki. Txokoan utzi. Eta hau ere lehenbizikoan, hau bai lehenbizikoan eta gainera ireki. Oso erne, Begino? Bai, oain pelota zaila harrapatu dik eta iritsi eta geho iriste jarrita otea eta iristea eta argi otea guntzaiena eta geho errematatzen tanto bukatzen saiatuek eta ikus dezagun, ikera garrizko tanto indik. Hau bai, hau lehenbizikoan izan da. Horrez dago zalantzarik. Zailo, pelotoia. Txapapean jarritako kamerak hartutako irudia, oso irudi berezia eta interesgarria. Elena Azpeitia, arratsalde on dizula. Bilbotik, ikusentzuleok arratsalde on. Beteta edo betetzetik oso gertu izango da gaur Bizkaia pilotalekua. Izan ere, sarrera bakarri falta ziren saltzeko gaur goizean eta nik uste dut badugula aukera takilako irudia emateko. Hemen saltza badago hasieratik arratsaldeko lehen orduetatik eta oraintxe bertan hitz egin dugu takilorekin eta hauxe esan digute. Oraintxe bertan eskuartean apur batzu besterik ez ditugu. Beraz, sekulako giro aparta izango da. Aurpegi ezagun batzuk ere ikusi ditugu gaur orain bertan sartzen beste Jose Mari Olasaraztia izkolaria. Hemen jende mordoarekin argazkiak atera batzuk eta besteekin berriketan eta oraintxe bertan sartu da pilotalekura. Beraz, esan dizuet, bete eta ezpada ere, betetzetik oso gertu izango da, giro bikaina izango da gaurko finalean. Ederki ba, horixe da lehendabiziko baldintza, final handi baterako. 2-1, urdina gaurretik eta Jesus. Etzun, misterio ondirik, sake horrek ere. Oso gaizkio du Cecilio. Oso deskoordinaturik. Erdibuntzaka. Oso gaizki ere. Bai, ostiralen Ostegunean joan duzien. Demasko geldi ondek. Eta horra aurrereko pelota geisten hasi eta pelota garbi galduik, hau erdi-herriko sakea, bigarrena. Ederki Urrutiko etxea, jaso Titinek. Boleaz ezin. Hirugarrena. Galtzen duna. Zenbaiten zate duden ikende zertzan, pelota eramateko, hau da zehatzekoa, Ose, apuntatuko, baina honekin Boleaz ez dudik. Jose Mari Olasaraztia, arratsalde on. Hola, berdin. Tira, lehen da biziko aldiz, Bizkaia pilotalekura? Bai, final asko ikusi ditut, baina garro arroan aldi jaunea aileitzen ez dela. Finala Donosti eta Naparroan ikusi ditut, baina gertatu zedonen etortzi eta, bueno, garro ikusi berdet. Eta, ze iruditu gola lehen da biziko irudia? Dena garbi izten ikusi, baina, hau, zeba da, fronto show bat, baina, ez da berdina, anueta eta bezala, ez zait iruditzen berdina izango nik. Urruti ikusi berdala, iruditzen zait. Finalari, zetreza, zetankera hartzen diozu? Finala, bueno, garko pastate gorra igual lehoki bat eguen, Iru jure aida horre eskoiko minek eta autobesate, baina, trampa pixka bat lehoki du. Eta gaur argi,
Badak, gu bestia hainbar oso dana dela, baina kontu zibilik gaurre iruko egin. Gozate ikuskizunaz, eskerrik asko, Jose Mari. Zuri, gero arte. Jose Mari Olasagasti ikuskizuna berak eman du azken bolada honetan, eta gaur ikusle izango dugu lehendabiziko aldiz. Etorri da, Bizkaia pilotalekura. 5-1 aurretik Urrutikoetxea eta Begino. Eutsi Ceciliok. Labur geratu zaio, Jaso. Urrutikoetxea. Dejada kaskarra Augustorena. Bai, eman ikusiak eta hemen atzetik ibili behar. Erdi bultzaka ikusten dit, Cecilio. A ber, hasierako ikara bakarri dan. Berotu artekoa baldima da, tira. Baina bestela bi jotzaileren kontra ez dauka lan ederra. Hor Punpalaster zabalean jokaldi egin nahi izan du Urrutikoetxeak eta kanpora joan zaio. 2-5. Tanto kaskarra jogatu Urrutikoetxeak, horre bazin denbo atzeak gaiteko eta botela estarra jun eta kanpo aldein zion, pelota horrek. Aldela joko klase horri ies egin behar dio, Pitinen aurka. Hemen da Panpiladutx ere. Ikusleen artean. Pelota jetxi unene, txapagaino jartzen. Jartzea jarri dunenetan ezkerpa eta asko jetxi dik, moztu dik. Pitinen sakea indarra hundirik gabea, bolea zerantzun di Urrutikoetxeak. Txokora iritsi eta atzeratu Mikelek. Azkerparetatik ongi atera du Aritzek. Jaso Cecilio, ongi. Indartsu, ezkerra irea. Ormabikoa boleaz, Titin bertan zegoen ordea. Honen jokaldia ere ez da beste munduko ezer izan. Aritz, Jaso. Cecilio. Ez da gaizki. Amarretik eraman Ulzamarrak. Ongi eitxia. Titinen ezkerra irea kanpora. Aukera polita izan du. Oraingo honetan bai, oraingoan eskuina astindu du Ceciliok eta Aritz behartu. Baina Titinen ezkerra irea gehiegi zabaleratutakoa. 6-2. Eztarria freskatu dute asegartzeko bi mutilek eta berriz ere kantxara. Eta Atletikeko entrenatzailea ere hortxe da, Ernesto Valverde. Gaur pilotaz gozatzera etorririk. Urrutikoetxea. Ez du behar bezala aprobetxatu. Zanduen aukera una. Botibolea Zeutsi Ceciliok. Titin, Ormabikoak, kanpora. Oso galtzaile gorriak, Titin hasiera benetan txarra, Xabier, eta gaur izango dugu aukera teknikariekin hitz egiteko eta azpeko teknikaria Martin Alustiza. Hemen dugu, Martin, ze esango dizut? Pilotaleko horrelako jaialdia gaur egun handia horietakoa da. Bai, frontoia hola ikusita, lehenbiziko partio golazten eta frontoia ja gainezka, jendea gozez eta denok esperoan, bigarrengo partio hori ikusteko eta aber nola ateratzen da, pixka turduri xamar, gauza denak ondo ateratzen dian, partio handi bat ikusten deun, eta gure bikoteak iratzen duen. Zaila izango da, baina, esperantzak hor daude. Euskal Telebistako ikusle fineari, oso mesede bat, eta zai oso, zer moduz dago joren ezkerrezko hori. Nik uste dut behar nahiko keskatuta da hola, baina, nik uste dut gaur frontoia ateratzen balima da ondo aterako dala, beha bildur
bildurrez dago, normala dan bezala, ez du entrenamentu bat beste egin ditu, baina bueno, ez hola esaten dan bezala, ez ordu tardiko entrenamentu bat eta bere eskuakin, baina hala ere nik joan badakit finala jogatzeko gogo handiakin daula, finaletan normalean hasi egiten da pelotari bada eta joan handi bat ikusiko dugula seguru nago. Ea lanen, ea, bera ondo aritzen den eta gainontzeko guztiak ere bai, eskerrik asko. Bale, gero arte. Hirugarren tantoa Gorrientzat. 8 eta 2 aurreratu dira urdinak, Titin eta Cecilio zein baino zein eskasago hasiera honetan. Baina orain honetan Urrutiko Etxeak egindako oparitxoari esker, Titinek berriz ere sakea. 45 urte triziotarrak. Urte asko profesionaletan, baina azken hilabeteak ditu hauek. Orain honetan hilda utzi du pilota. Txaparen gainean bat ere indarrik gabe. 4 eta 8. Etzen Urruti. Erreza ez, uste baino gehixio, altura gehixio, atea, zailo frontixetik, eta pixka behartuta, hartu behar izan di pelotan. Urrutiko Etxeak goleaz erantzun, Titinek ireki, Cecilio. Oizki. Eskua garbia osartzen hasi du. Hala maten dik guain beharre bai, oso bultzak hasiek. Ezker Ormarantz. Aurrera egin du Ceciliok, boleak ada erdira. Aritzek oso urrutira, botea handia egin du pilotak. Bolea jaso, botea zer. Eratako botea izan den, baina egan egin du pilotak. Arrastorik eta jo gabe. Arrastoaren gainean egin ezkero, normalagoa izaten da, baina orain berriz 0-etara alde egin dio. Beste elkarrezketaren bat badugu, eta uste dut orain honetan Helenak Pablo Berasaluze duela ondoan. Bai, Xavier, alasa da, Pablo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Tira, egun berezia, denontzat ere, eta behar bada bereziagoa oraindik eta zuretzat. Bai, bueno, niretzako pasaden urtean oso berezi izan zen, eta bueno, aurten be bai, nik uste Andoni Etxabeta finalean dau, bizkaitar bat, laguna handi bat, eta bueno, finala handi bat jolasten duten, eta Bizkaira txapel hori etortzen dan, ez? Zerbait berezia sentitu duzu, ez dakit pena inbidia, sartu zarenean eta pentsatzen dut ez, burura inbeste gauza etorri zaizkitzunean? Bai, bueno, pasadan urteko finala gauza handia izan zen, bai asteko egunak, bai egun bera, eta bueno, inbidia pixka bat bai, ez? Baina bueno, aurten guk ezin izan dugu finalean sartu, Bizkaitar bat sartu da, 10 laguna handi bat, esan duten moduan, eta bueno, bera eurek Aimarrekin partidon bat egiten duten, da txapela ekartzen duten Bizkaira, ez? Final estu izango dela iruditzen zaizu, Pablo? Nik uste baiet, ez? Nik uste Aimar da Andoni oso momentu honean dauz, baina nik lehengunean semifinaletan joan da Barriola oso ondo ikusi nabezan, eta egia esan nik partido estu bat ikusten dut, eta bueno, behintzat partido homa jolasten duten jendearen dako, eta bueno, Bizkaitarrak irabazten da ben, ez? Gozatu ikuskizunaz eta mila esker, Pablo. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Pablo Berasaluze, iaz finalean sartu Bilbon inoiz jokatutako partidarik garrantzitsuena Pablorentzat eta hasieran min hartu. Hori gaiztoko lesio larria gainera. Eta aurten berriz finalean ikusle.
dotore utzi dut Titinek. Eta aldea dezente murriztu dute. Bat eta gutxi irabazten hasi dira urdinak, bana, 5 eta 1 urdin, 2 eta 5, gero 8 eta 2 alde egin dute une honetan, sakeak 6, erreferak 9. Erreztasun ikeragarrik eman da, 3 tanton aldea besteik ez. Bikote urdinek, hoi ez de sinale ona. Urrutiko txea behare kutsatuta eta eman dizkien aukerak bate aprobetxatu gabe. Begin oain arte, txukurena, laukote. 9tik Jaso Aritzek. Geitxi, Ceciliok, Titinen aukera, Keinu. Asko alio zuen Keinu horrek, bai, ederki aprobetxatu ere, Urrutiko etxea, pixua handia zuen pilotak. Ederki, Keinuarekin biak oso aurrera joatera behartu ditu Titinek, eta gero oso ongi aprobetxatu du Cecilia. Xabier, eta hemen dut ikusleen artean Pampi Lodutxa handia ere. Pampi, arratsaldeon lehendabizi. Arratsaldeon. Ondo altzeate? Ongi. Animoso edo? Bai, partido ere ikusteko arratsalde erra eta parradetik etorrita ebalde errekin da ongi. Etxea bakarrik etortzen iparraldeko pilotaiak ditugunean. Ez. Pelota bakizugu maitugula errotik eta gaurko partidua gaina gustatzen zait. Libre ditzan da hori disfrutatzea prontoi bertan gustatzen zait ikustea, bai. Ze itxura partidari, gaurko finalari, Pampi? Asko aipatzen ditugu aurrelariak, baina partida ez aldago batzean. Ba, uste horre lauek kontutan nahitu nik Aimar eta Irugo bai, baina beste horre daude eta Arritxabaletak nahiko gauz ederra inberko du gaur, bakizu lehenbiziko partidua finala, eta horiek zainak horiek atxigitzen batu gauza edega izain da. Zein da, adin hortan, olako txapelko bat jokatzeko usteut lanak izaintuela, baina nik usteut ere ongi jokatuko duela, eta partidu edera ikusiko duela. Irugore nahiko partidua usteut gaur bere eskua eta denak antziko duela eta berak eman behar duela. Oain, badakigu Aimar hor dela eta Aimar da. Bukatzeko, Pampi, finala hemen kanpotik ikusita ederra da, baina barrutiko bea da. Ba, nola ez, guk nunbeitan tripak pizkot muitzeko olakotan senditzen dugu, Oain ikusten dut lehenbiziko partiduntan Titin da gauza batzuk egiten da, eta zure buru hori ikusten duzu, gure bizia hortik egin dugu, eta hori ezin da aztu, ez? Baina guria pastua da, eta baina gaztiari gaina uste dute pelotak asko irabazi duela bere nortasunean gauzak ederra ikusiz, frontoia betea, frontoia handiak, eta uste dute mehesi duela hori ere. Ergi, Pampi, asko gozatu finalarekin. Mil esker. Pampi Lodutx, binaka 3 final handi jokatu zituen, 2 irabazi Josean Tolosarekin, bestea galdu Martinikorenarekin. Ikuskizun handiak emandako pilotaria, goitik berako artista, eta Titinen azkenengo haure ederra izan daba. Nola ikusi duen, nola antzeman dion pilotari, zelekutara erori behar zuen, dilindan zetorren, baina ezin hobeto jarri da aurreko ormaraino joan eta ireki. Eta partida berdindu. Titinek txokora. Berriz ere bai. Auto zulon uste. Gala ezin asmoatu. Cecilio galdulako beste pelota bat. Gaiantzen Urrutiko txea, idea igabe, gaizkia ide pelota. 10:09 eta Andoni Aretxabaletaren osaba batekin dela uste dut Elena Azpeitia, Miguel Aramendirekin, ala? Bai, alaxe da, Miguel Aramendirekin, eta gainera, Andoni Aretxabaletak berak esan digu guri neurri handi batian gaur hemen egotea zor diola ondoan dudaren gizonari. Miguel, arratsaldeon. Arratsaldeon. Tira, ezker traketxo hemen zuen txikitan, hori esan digu, eta 11 ordu emanak zaretela biok, ura pixka txukuntzen, eta, bueno, gaur egun Andoni Aretxabaleta neurri batean iritsi dantokira iristen.
bueno, netzako poza bada akordatzea bakarrik, ez? Umetatik frontoian oten ginean, bazkaltzen ez zigun mila ustez, zati beti pelotia zeuken burun. Bueno, netzako poza izan da ikeragarri, aste honetan egunkarietan irakurrietena, akordatzea nola gertatu dian gauzak, eta bueno, netzako ja beste finala ez baldimo irabaztene, nina horiot irabaztea, baina netzako ja gertu dantok iraino asko da, netzako poza ikeragarri, partidu hasi baino lehena honetako irabazi balgo ez zela. Neurri handi batean, final honen inguruan, jakin mina da, hain gaztea izaki eta debutari izakia nola erantzungo duen, Andoni Aretxabaletak gaurko finalean. Norbaitek ondo ezagutzen baldin badu, Miguel Aramendik, ezagutzen du ba? Ze iruditzen zaizu zuri? Mutila lasaiantzean aterako da, edo? Nik klabe igual izango da, beroketak indarrez iten badima hobetik jenden bezala, ni uste horre ongoala, eta lehenengo tantutan, lehenengo bi hiru tantotan, goiko losak ondo bilatzen ditun, da pelotia irujorik entzen dion, oso zaila izangoa. Ni hortan izangoa uste lehenengotik, ze egiten don. Baina, nik hortan lasai nago, badakit Andoni nola dan, oso lasaia izan da beti, gizon plaza esaten dion bezala, eta gaur goizen esan dienez, nik berari ez dio deitu, zati nahi hon lasai utzi aste guztin, da esan die oso lasaia etorria beti bezala, eta betiko martxan etorri ala ez gauzala berezirik egin, da lasai dagoela, frontoian ikusi berko dugu nola erantzuna nola dan, ez? Ikusiko dugu. Nik gubentzet urduri gu daude, beha ez dakit. Ederki, eskerrik asko, Miguel, gozatu ikuskizunaz eta mila esker. Ez zuei, eskerrik asko. Ingurukoak urduriago, hain segur. Pilotaria bera baino. 12 eta 9 hiru tanto segidan urdinek. Oen bi tanto politinizki urrutiko txea txokon. Ezkerra irea, Titinek bildu, atzera Mikelek, boleaz jarri da Cecilio eta eman dio, takateko bikaina, jaso, Aritzek. Txokoan, iritsiko alda, bote ondixemarra egin du pilotak eta... Erraz iritsi da. Nik uste zailagorik eraman duela gaur, lehen da biziko tantoetan hori baino dezente zailagoak eraman ditu. Hortxe ikusiko dugu. Lehen bizikoan erraz jo du, bai. Hamar eta 12 pilota aldatzera doaz, iragarkientzat tartetxo bat. Hamar eta 12 pilota aldatu dute Errioxarrek. Atera du Titinek. Ordu aukera. Ez da behar bezala jarri horreingoan. Beste aukera bat izan dezake hor. Jasko, nahiko egin du. Gaizki jundet ba. Gaizki joan, baina ongi moldatu da alere. Eskuin sotamano. Cecilio. Honek baliabide handiagoak ditu aireko jokoan. Atzera ator orain. Txokor Aretxabaletak, eutsi Titinek. Gantxoa.
Kanpora joan zaio Titini, 13-10, eta uste dut aren honetan Elena Azpeitia Bilboko alkate jaunarekin dagoela, Ibon Areso jaunarekin. Bai, alaxe da, ez dakit baduzuen aukerarik nire hortza entzuteko. Bai, ederki entzuten ari Bai, gara. Ibon Areso jauna, arratsaldeon, buenas tardes. Arratsaldeon, buenas tardes. Aquí estamos en el partido previo. Bueno, una final muy especial para todo el mundo y también para usted, porque entiendo que como alcalde de Bilbao preside por primera vez una gran final. Bueno, es la primera vez que me toca estar en este cargo. Pues, normalmente venía Iñaki Azcuna, que era un gran aficionado también, y con ilusión, porque además hay un vizcaíno esta vez y yo creo que a tope con él los que somos de Vizcaya. Aquí habrá venido mucha gente de todas partes, es un frontón que se llena, pero los vizcaínos yo creo que estamos con la esperanza de que gane Aimar, pues porque su zaguero es vizcaíno, ¿no? De Marquina. Sí, además teniendo en cuenta lo que ocurrió el año pasado a Pablo Berasaluce, que era la opción también que tenía Vizcaya de llevar la chapela, todavía quizá con mayor motivo, ¿no? Sí, yo creo que esta vez nos va a tocar, no puede ser que nos pase siempre lo mismo. El Atleti también nos ha generado mucha ilusión y ahora tenemos que tener ilusión en la mano. Bueno, el frontón va a estar lleno, prácticamente ya no queda ninguna entrada. De alguna manera una ausencia destacada sí, la del alcalde Iñaki Azcuna, que era un asiduo a este frontón, ¿no? Y un gran aficionado, le gustaba mucho la pelota. Yo creo que lo mismo que a mí, la pelota a mano más que la herramienta. Y evidentemente antes de que luego estaba ya débil y se movía menos, en sus buenos momentos venía frecuentemente. Muchísimas gracias, Eskerrik asko, que disfrute de la final. Eskerrik asko. 11-13 ea bada denok partidez gozatzeko modurik daukagun finalaz gehien bat, baina lehen da biziko honetan ere nik uste bigarren erdia lehen bizikoa baino hobea izango dela. Hasiera behintzat oso kaskarra izan baita. Kanpoan izan dago nabarmen Ipinek eta Urrutiko etxeak egindakoak 4, galdutakoak 3. Atzelarietan berriz Ceciliok 2 egindako, Beginok bakarra, baina 5 galdutako baditu Ezkarraitarrak, 2 besterik ez. Nafarrak 228 pilotaka da orain arte. Egindakoak 4 aurrelariek, 2 Ceciliok, 1 Beginok galdutakoak, 3 aurrelariek, 5 Ceciliok, 2 Beginok esan bezala. Titin hirugarrenaren sakea. Esteban Arrazkioren mezua EITB.com bidartez. Zea partido hon bat ikusteko gauza moduan garen gaur. Aupa Irujo Panamatik. Jaitsi Ceciliok. Keinu Titinek hor pasatzerakoan ere arazoak izan ditu. Bolejaka da, goitik berakoa eta tanto. 12-13. Honek ere eramateko modukoa zirudien, baina azken pauso horiek ez ditu behar bezala koordinatu. Aritz Beginok. Xavier, eta, bueno, hemen ari gara mila buelta emanez Irujoren esker esku horri, eta beste batzuen artean, bueno, Pedro García izan da esku hori ikusi duena, eta gehien badakiena nola dagoen azken finean esku hori. Pedro, arratsaldeon, buenas tardes. Arratsaldeon. ¿Cómo está la mano de Juan? Tú que eres el que sabe de esto. Bueno, pues la mano de Juan no está bien, no está al 50, o sea, está como al 50% más o menos. Y aparte, bueno, de las molestias que pueda tener, está el factor psicológico, ese miedo a entrar con la izquierda. Entonces supongo que hoy hará, como hizo el último día, elegirá las pelotas a las que entra, intentará jugar más a lo que es este juego, a parejas. Normalmente suele asumir más protagonismo, pero creo que hoy toca jugar a parejas. Luego la lesión está en una zona mala de la mano, como en la parte exterior, ¿no? Que es una parte más difícil siempre de proteger. Sí, está en la zona del índice. Todas las partes externas de la mano son más difíciles de tapar porque, claro, no es como el centro de la mano que con un puente haces un agujero, libras el sitio y es más fácil. Ahí es una zona que no tienes
forma de apoyarte para librar la presión. Entonces sí, hay alguna forma, pero no es la mejor, no es la idónea. Luego está Juan, la forma de ser de Juan. Este si sale, saldrá a llegar a 22 como sé. De eso no hay ninguna duda. Y como yo he dicho ya alguno de estos días, saldrá a usar esa parte en la que no se prodiga especialmente, que es su mano derecha, que yo creo que es la mejor mano derecha que hay ahora mismo en el cuadro profesional. El otro día la utilizó muchísimo y hoy creo que volverá a ser así. Y claro, la derecha de Juan puede castigar mucho a los zagueros, eso está ahí. Nada, Pedro, que disfrutes del partido si puedes. Lo intentaré, pero creo que sufriré. ¿De acuerdo? Gracias. A vosotros, eskerrik asko. Pedro García, bueno, esan digu, nola dagoen gutxi gora bera Irujoren eskua, eta ondoren egin duen analisi taktikoa ere ez zait desbideratua iruditu. Cecilio, aukera ona, ongi atzeratu du Jaso Aritzek, Titinek ireki, Sotamanoa, ongi moldatu da horrere Bultzamarra. Hor dago Cecilio. Ze gaizki Urrutiko txea, Keinua ongi aprobetxatua berriz ere. Jaso Aritzek lan ona egiten ari da. Titin, bolea, Jaso Mikelek, gantxoa Titinek, txokora Mikelek, txokoan Titinek, iritsi eginda, ezker bolea bertara, eta Mikelentzat askoz hobea zen, baina jokaldian sartuta zegoen, gehikitzen ari zela ikusi du, bertara zijoakio la pilota, kolpea tiratzea erabaki du. Ariz Beginok eta txapapera joan zaio. 13, eta orain honetan, lehen aipatu du Alkate jaunak, Bilboko Alkate jaunak, aspaldi honetan ez dela txapeldun bizkaitarrek izan, pentsa 3 espezialitateak kontutan hartuta, buruz-buru kantxa osoan lauterdikoa eta binakakoa, lehen mailan 1991 urtetik ez da bizkaitar txapeldunik izan. Azkena Roberto Garziarino izan zen, pentsa noizko kontuak diren. Bueno, laster joko dugu beste bizkaiko txapeldun handi baten gana, Jesus Garziarinoren gana, orain etenalditxo bat iragarkientzat. Amairuna doa, Titin sake ateratzera doa, tanto bat ikusiko dugu, eta gero joko dugu Elena Azpeitiaren gana, ondo handu eta Jesus Garziarino lehena, txapeldun handia izana. Atera du Titinek. Bolea zormabiko moduko bat, aireak entzeko aleginean. Cecilio, Naita Zabalera ederki, eraman Mikelek. Atzera Ceciliok, eutxi boleaz, Beginok. Txokora, eraman Mikelek. Txokora berriz ere hor da Ariz, ireki, eraman Titinek. Atzera orain, boleaz, eutxi ezkarra gitarrak, ederki. Ongi etxia. Berriz ere bai, baina oraingoan ez hain ongi. Txokora Titinek. Ezkerrez eraman eta kendu Cecilio, ederki.
Begino. Eskuinka da arroa eta luzea Nafarrak. Eutsi Errioxarrak. Urrutiko Etxea. Eta orain txapara joan zaio. Lenda biziko aldiz, aurretik dira gorriak 14 eta 13. Orain bai, aurrera Elena. Bai, baten faltan bi txapeldun handi ditut ondoan, Jesus Gartziariño eta Iñaki Gorostiza. Jesus, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Ze itxura hartzen diozu gaurko finalari, Jesus? Itxuria de momento oso ona. A ber, gero urten da badago du pentsatzen duen bezala. Oso ona eta laure pixka jokatzen badabe uste dut partidu gogorra izango dela. Irujoren ezker eskua nola ote dagoen, hori da mundu guztiaren jakin mina. Zer iruditzen zaizu zuri? Ba, eta no gabiz pentsetan, haren eskerra zelan deuen da. 15 egun euritu joari, uste dut pixka zentotuko zala oin. Ikusin behar, eskerra zema joaten da ero eskerra zioa hobi errik ez dugu, berti motu modotzu da dominau, baina aber zelan dago eskerrekin, garrantzik ondiko esku izango da. Eskerrik asko, Jesus. Iñaki Gorostiza, arratsaldeon. Arratsaldeon. Urte mordoa da, bizkaitar bat txapeldun ez dela. Tira, pentsatzen dut, kamiseta jantzita, etorri zaretela biok ere gaur Bizkaia pilotalekura. Bai, baintzete gaur osino asko dugu txapeldun izeteko beste bizkaitar batek, eta nik beren alde ikusten dute partidue. Bai, nolabait ere Aimarren azken urtetako bideak, nolabait ere baduela indarra, alegia. Eta gainera Aimar pilotari bada beti bere ematen duena, Bai, además aurtengo txapelketan demostra dau partidu guztietan oso ondo ibili da, oso ondo, eta además atzela aretxabalentzat aurrelai ona da, kendu ikin utzo pelota txarra, onak itxi, eta ni pentsote jokatu ere iningotzela, eta hortik berak aukera asko ingo duzula aurrien. Pronostikoa? Ni pentsit dut 15 Aimarren alde. Eskerrik asko Iñaki gozatu ikuskizunaz. Ez da segaitik, agur. Jesus Gartziariño eta Iñaki Gorostiza atxondoko txapeldun handiak. Amalauna, Mikel Urrutiko Etxearen eskuetan da pilota. Ederki utzitako oraingo hau. Bueno. Espaldiko parte ez, buen garaie. Harri bitze baitzait kanpotik ikusita nahi. Titinek emateitun errestasune gaurko eunen. Da gaur gainea beste egun batetan baino gehiago ematen nahiek. Eta gazteok ez aprobetxatzea gehiago. Harri ditena jo, kanpotik. Nola liteke pentsatzen dukik, Eskuin txapagailean bizi-bizi moztu eta luze batzuetan, bestetan laburtxeago, ezkerrez botez lan egitera behartu, eta gero aukera ona daukanean dita, Aprobetxatu da, ez ekia pamoten jeztu. Olako lanak ematen gazte hori, ez zini da, bazi. Guri iruditzen zaigun bezain erraza ez duk edo ez egia, Oxan? Kanpoti emate titin ikusita, normalana, titine ez da lehengoa, eta erraztasun ikeragarrik ematezki, eta gaur gainea ez da kondoai. Hori ez aprobetxatzea urruti gutxea gazteatek, gehiago, sasoiko pelotariatek, harri utzizata kanpotik. Erra, oso ona. Ikaina benetan azkarra. Eta txaparen gainean, ezker hormari paraleloki, Dotore. Iñaki Lertxundiren mezua, Aimar eta Aretxabaleta favorito, baina litzaidake Axolako Barriolak irabaztea, pelotak txapel hori zor dio. Iñaki Lertxundiren ustez. Edurnek Gasteiztik ere Irujo eta Barriolarekin. Nestor Altzerreka, ea gaur final eder bat ikusten dugun, Aupa Juan eta Abel. Eraman zen.
Saba gainera etorri zaio, hor da Cecilio, ongi atzeratu du, Aritz, eraman, Titin bila, bien tartera, baina aukeran luzetxo, Gantxoa, eraman Urrutiko Etxeak. Gantxoa, azkarra, Titinek ezkerrez nola baita eraman. Ez du baterea aprobetxatu. Sokor Augusto, Kormabikoa, baina txapazkira joan zaio. 15-16, gauzak estu. Eta gurekin, bueno, lehengo bikotea osatzeko, zeu aipatu duzuena, Bizkaiak eman duen azkenengo txapelduna, eta gainera, teknikari lanetan aritzen dena azegartzen, Roberto García Ariño, bueno, Iñaki Gorostizarekin eta Anaiarekin aritu da Elena Azpeitia hitz egiten, eta erabat, Aretxabaleta eta Aimarren alde etorri direla, aitortu dute garbi, du pixat gehiago zaitu behar, ezta? Bai, bueno, etorri garbi enaz horren alde, baina badaki urteo partidu gatsa dugu. Bai, zaila izango da, Juan, ateratzen bada, ondo aterako delako, eta Abelek, berea gehienetan ematen duelako. Bai, nik Juan oso ondo guzina bene azkeneko partiduen, oso zentraute, nervizio hondigaz, zer egin momentu bako txin badakitzen, eta oso ondo guzina ben golpez eta danetik, buruz be bai. Eta Abel be bai oso ondo bere lekuen egongo da, horre irabazteko nik partidu ondizin bidala. Pedro Gartziak egin dugu refleksio bat niretzat, nire ustez behintzat oso interesgarria dena. Eta zioen, Juanek ez baldin badauka eskerra ondo, eskubiz gehiago jokatuko du, eta ez dakite zote den hobeto Juanek eskubiz jokatzea zioen berak. Hombre, atzien miniteko, bai, hori nikon eskumiaz minasko da, ben. Baina, nik uste dute Juanek eskerren premia baduko, sartuko da, eta azkeneko partibizitan ez da sartu, behar izenik ez da dela gukin, nire uste ez da, molestia ematekiko da ben, da zertako arriz gau, ez. Nire uste du Xeberrek izan dula 81ean, izan zela azkenengo txapela bizkaitar batentzako, zeu lortutakoa hain zuzen ere, urte asko pasatu dira, Bai, gehiz baina, zein gozo ba. Bueno, juntan azpaltzen, igez Pablo Torrizan, aurten Aretxabaleta, eta garantzitzu da hori, genti finalea heltzea, eta ez da jauziko da zapela, bai. Eskerrik Roberto, segi ondo eta gozatu partidarekin. Roberto García Ariño, oraingoz behintzat, azken lehen mailan, azken txapeldun bizkaitarra, hor, nahita ez alda, Zabale gartzen. Gaizki jotakoa, besterik gabe. Niretzat behintzat ala dipuzata. 16, Joseba Zinkunegik dio, Titini iritsi zaio erretiratzeko garaia, ez altzaizue iruditzen. Badakizue, azken hilabeteetan dela, aurtengo San Mateoetan erretiratuko dela. Eta erretiratzeko garaia iritsi zaiola iruditzen zaigu batez ere, lehen zerra izan zen, eta kontutan hartuta, baina oraindik ere zenbat daude, Titin baino hobeak. Gaur bertan ere esan aliteke abantailarekin jokatzen ari denik atzeko kuadroetan, eta hortxe doaz, 16, Urrutiko Etxearen kontra. 24 urte. Bizkaitarrak. Lehengoan Jaurarerari irabazi zion, Ezkurdiari irabazi diola ez da denbora asko. Begino, ies egindakoa, Urrutiko Etxeak pasatzen utzi. Arrazin da, sartzeko ere, lekuz kanpo zaukean da, bile ondo junde, baina. Txokora Urrutiko Etxeak ederra. Hoxe, bikai izan da, eta hor aidek, hor hilditzi, biru tanto oso politek. Hau oso nahi izan duk, Bai, urrutit izalako, eta hor... Urrutitik indarra hundian eta barrurako efektuarekin aparta. Ematezin dejada baino gehiago, moztutako pelota bat efektokin. Oso nahi izan da. Indarra hundia eman dio, barrurako efektuagatik
urrundu zaio hainbeste Titini pilota, gero ezker horma ere bertan, eta zoragarria izan dago. 17 eta 16. Aukera harra, altu xamar. Iritsi egin da Cecilio, zortzira jo du. Askorik atzeratu Titinek. Bolea Zormabikoa, Dotore. Bueno, orain ari da, Santos sorta bat egiten. Eutsi Augustok, bolea Urrutiko Etxeak, osongi ezkerrez Cecilio. Kontrakantxatik, indartsu erantzun dio. Auztako atzelariak, eskuinkada ederra Ceciliok. Sartu behar zeukan Titinek. Gaizkikun baino ondo moldatu. Eta sartu behar zeukan, Cecilio mugitu ere ez baita egin, abiatu ere ez. Artista egotan, Hor bai, hor abiatu da, iritsi ere bai. Horre sartu. Eta tantoa berak egin gainera. Aurreko kuadroetara joana zen Cecilio. Txokoko pilota ura jasotzera. Ez zirudien oso aukera garbia, baina sartu eginda, boleaka da polita jodu, baztertu eta tanto Ceciliok egin duen laugarrena, Titinek adina, pentsa. Beste elkarrezketa bat ere badugu, aurrera lankideo. Bai, izan ere, Jon Redondo, Eusko Jaurlaritzako kirol arduraduna dut ondoan. Jon, arratsaldeon. Bai, kaixo, arratsaldeon. Oraindik aulki bakar batzuk utxik ikusten ditugu, baina tira lepo beteko dela orantxe bertan esan digute pilotaleku hau horixe da albisterik pozgarriena. Bai, nik uste gainez ikusi azola, ez da horrelako final batean, horrelako instalazio handi bat, oso, nik uste itxura oso namaten dula betea, enez ambienteare oso nada eta nik, eta partidak dagoen ambientearekin relazio daukan dagona ikusteko gaitasuna daukan hor. Izan ere, pasaden urtean hemen bertan izan zen Jeminakako txapuketaren finalean, eta tira, zori gaiztoko finala izan zen ura, gaur ja bestelakoa ikusten dugu. Bai, hori ongea lehen komentatzen, iaz lesionatu egin Pablito Berasaluze, eta nik uste gaurrea, egia da, Irujoren eskua ez dagoela oso ondo, baina behintzatea partidu txukumat ikusten dugun, da behintzat 22 bi taldea gortxe ibiltzen dian. Horitoriek balduzu jo? Nik uste jendea behintzat du gorria dela favorito Aimar, baina nik beti korrentearen kontra ibiltzea guztia zaila, nik horren urdien alde ingo egan. Oso ondo, mila eskerretako osatu finala, ez eskerrik asko jo. Bai, eskerrik asko zuei. Korrontearen kontra lehen ere askotan ibilitako Izaki. Arraunlaria, Oriotarra. Eta askotan ibili beharko zuen, bai. Titinen sakea. Bederatzitik eraman. Txokoan Titinek iritsi eginda eta ongi atzeratu du Urrutiko Etxeak. Aurrera berriz ere Ceciliok. Bolea, boste terdi seira. Gaizki jotakoa, oso leku txarrera. Aze pilota jaso duen. Aze pilota jaso duen, hori ere bai. Baita hori ere, bikain defentsan. Horri ere eutxi. Titin, ezkerrez ongi atzeratu du. Cecilio, bai, labur geratu zaio, nahikoa lan izan du, eta orain komeriak ezin. Lan asko inbehar izan du tantonetan ezkaraiko atzelariak.
pilota agitzaileak eraman ditu. Meditu ikeragarriko, lan handi. Batez ere zabaleko ura, oso zaila. Oain kinutako etxeoan, hori titinik zehatu hartik kontu dugu hartzen, baina tanto kaskarra jogatu dugu hain kontan titinek horrez. Azkenen gorretan atzeraka, jauzi egin eta bi oinaka irean zituela tira dio kolpea, baina ezin. 19:17. Eta oraingo honetan, Xavier... Aurrera, Elena. Bai, oraingo honetan, Jose Luis Bilbao Bizkaiko aldu nagusia dut ondoan, arratsaldeon. Arrastion. Bueno, gantxo handiko finala gaurkoa. Aurrean, ze esango dugu, izarrik handienak, hortxe aurrez aurre, eta atzean, debutari gazte bat bizkaitarra bera, eta debutari ere kasu honetan veteranoa, ez? Tira, ez zaio ezer falta finala handi bat izateko? Bueno, burura etortzen jat egezko finala, Pablo Berasaluze azkenian, apurtu zan gure aurrean, ezta? Eta gaur beste final berezia. Nik uste dut posiblea dela beste txapeldun bizkaitar bat eukitea. Ja, hementxe daukaguz gure azken txapeldunak, ezta? Eta beste txapeldun barri bat behar dugu. Baina hor gure aurranda eukiko dugu zan pelotariek dira gaur daukaguzen artean onenak. Eta gure asmoa da partidu hon bat ikustea. Eta aldu nagusia usartze, alda pronostiko bat ematera? Bueno, gauza bat, nik gitxi gora bera, batzuk esaten da ben legez, korazon partio daukat. Hau da, bizkaitar bat finalean, eta nik gura dut bizkaitar hori txapelduna izateko, baina beste alde batetik, Martínez de Irujo nire semen, zenidea da. Eta, bueno, korazon partio daukat, ezta? Bueno, tira, dena den gauza guztien gainetik, finala handi bat eta egun bat ikusi dezagula, hori da denontzat ere mesedegarrieta. Bai, horretarako etorri gara, frontoi edar honetan nik uste dut beteta egongo dela eta partido pilota on bat ikusteko etorri gara. Da hori da garrantzitsuena. Eskerrik asko eta gozatu finalaz, mila esker. Bai, bardin zuei. Eta lehen da biziko hau aurrera doa pixkanaka, 500 pilotaka dara hurbiltzen ari dira, Beginok atzera, boleaz berriz ere Cecilio, urrutiko etxeak ere atzera, jarrita dago Cecilio, nahita zabaleratu du bolea, berriz ere airez, sotamanoz oraingoan, baliabide harrigarriak ditu mutilonak aireko jokorako. Txokora Titinek, ongi urrutiko etxea. Titinek berriz ere txokoan utzi du, oraingoan aurkaria behartu gabe, eta Cecilio gezin. Eskuin boleaz mugimendua behar bezala egiteko lekurik ez dio utzi ezker paretak. 20:17 eta atxeden hartzera dator Ezkaraiko atzelaria. Eta Miguel Gallastegi hemen, gaurko peteren notako bat, Miguel, arratsaldeon. Arratsaldeon. Txuka polita duka pilotalekuak hemen goitik, handia. Hau baino pilotaleku kaskarra gotan jogatu duzuzu? Beti horrezen hon bieltze, gentia beteta. Hoixera, lehen holan egote zan, oin doizien be. Miguel, pilotariak Irujo eskuan min momentu, zenbat aldiz jogatu duzuzu eskuan min duzuela? Bitzitxan. Eskuan min eguan ian, esan jogatzen. Baina minetik minera izango da kontua, min handia zenean, min pixkatekin eskuak eta minduta jogatuko zenute. Ez bitzitxan, orduan zeiruan pelota ezeiku itxeakon. Eskuo mina ez jogatu. Hori enpresak esaten zuena, baina pilotariak iskutatu zenbat aldiz? Egon ziren daneak, orduan egongo ziren, baina egenean eskuo ondo ezuanien esan jogatzen. Zenbat partido jogatzen zen ituzten urteak? Nik, urtiak eukiritzuanik eleño 1904, 1945, jugatu itxuan 104 partidos. Era amarrei betian, Eskuak zer ziren, eskuak beha inintzen da. Aizkoran da inbiara eta bezua eta indarra ekartzeko eta horrek egin biarea, baina horretako amapolizioa bira da zaindu asko. Bukatzeko, ze partido espero duzu? Hau, finala. Esan da hau, eskerretik ez da hola ondon. Ez bada ondo eskerretik, ez da kolorei partiduak. Nere ustez, baina ni nahi dut
dana jokatu zela partidu hundi bat. Ikusteko ondo. Ea badala den, eskerrik asko eta kontu finalarekin. Miguel Gallastegi handia. Eskuak zailtzeko eta besoak indartzeko eta aizkoran egitea ere ona dela, esan di, Josean. Baserritarra izan. Txokora urrutiko etxeak, txoko Antitinek ere eta tanto. Amazortzi eta hogei. Dena airean oraindik. Hemen Ormadikoa joko ziola uste izan du. Ondo gaiatik. Mugimendu ondo indik. Hor artistaek ditin. Eta Xavier, aurpegi ezagun asko gaur Bizkaia pilotalekuan. Eta horien artean Mikel San Jose, Atletikeko jokalaria. Mikel, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Eta lehenik eta behin zorionak, balentria handia lortu duzuelako. Pasaden ostiraldean ja dagoeneko txapeldunen ligan sailkatuta. Bai, eskerrik asko. Egia da, urte osoa eman dugula opari honen bila, eta azkenean lortu dugu eta danok oso pozik. Eta orain zuen lanak eginda, lasai pilotalekura, pilotazale altzara? Bai, asko, ni txikitatik beti segitu dut, eta 16 urtetaino jolastu dut, eta pilota dut gustuko, eta aldudan bakoitzean onan ator, pilota ikustera, pilotari batzuk ere ezagunak ditut, eta disfrutatzea eta final polita ikusten dugu. Eta pentsatzen dut, ezagutzen dituzun horien artean izango dela Andoni Aretxabaleta? Oso ezaguna ez, pilotaria bezala bai, baina argi dago aurten denboraldi oso polita egiten nahi dela Aimarrekin, eta gaur badauka aukera polit bat ondo egiten jarraitzeko eta txapela jazteko. Favoritorik? Favoritorik ez dut ikusten. Ni agian pixkat irujo dut gustokoen, pixkat tratu gehiago edo daukadalako, baina finalaz disfrutatzea eta irujo kira beste badu gobe, baina bestela beste baten. Eskerrik asko, Mikel San Jose, mila esker. Bale, zuei. Mikel San Jose, Atletikeko jokalaria, binatera ikusi dugu hor. Asier Uribe Larrearen mezua, naiz eta Bizkaitxarra eta Aimarren aldekua izen, gaur Irujo eta Abele girebaziko dabilela pentsatzen dut, ia ez dutan asmatzen. Atzera Titinek partida berdintzeko aukera korrientzat. Eta atzereko tantoa Titinek induna bikain. Bai hau ere. Hogeina, ados jaun Andreo, gados. Seigarren berdintzea. Bat eta huts urdin, bana. 8 eta 2 urdin, baina 9 berdintzea lortu dute gorriek. 12 eta 9 urdin, 13, 14, 16 eta 14 urdin, 16, 20 eta 17 urdin, hogeina. 14 eta 13 bakarrik aurreratu dira, Errioxarrak. Urrutiko etxearen gantxoa. Bolea Cecilio. Gozo. Ireki Titinek ederki. Bigarren aldiz oraintxe aurreratu dira Titine eta Cecilio. 21 eta 20. Olaizola gaztea. Olaizola gaztea duzue bai. Aimarren eta Olaiaren semea hortxe da, ama ere. Eta Asier Olaizola ere ikusi dugu hor. Une artean orain, Olaizola darrak. Titinen azken sakeari bolea zerantzun dio Urrutiko etxeak. Zabaletik eraman, Cecilio, ederki.
oso hasiera kaskarra eman dio Zeziliok, baina gerora dezente hobeto jokatzen ari da. Urrutiko Etxea, ordu aukera, ongi atzeratu du, boleat, jaso ezkarra itarrak, Mikel. Titin, Txokora, Aritz, Eraman. Ezkerrez, ziterdi bederatzitik, jaso Zeziliok. Begino. Jeitsi, baina ezker hormara behar beste bildu gabe. Titinen gantxoa urrundik. Zezente behartu dual ere. Atzera Zeziliok. Ongi Aritz. Ireki Augusto. Aritz, jaso. 550 pilotaka da partidak. Larri izan da Zezilioren atxapagainean. Boleaz orain, Ormabikoa, Urrutiko Etxeak bildu. Titinek ireki. Bolea. Txokoan dejada Aritzek, beste bat Titinek oso kaskarra. Beste bat Mikelek. Begino, gantxoa. Zezilio ez du askorik atzeratu, baina alere nahikoa izan da. 22 eta 20. Garaipena azkenean, Errioxarrentzat. Kostatzaie aurre hartzea, baina gehien balio duen garaian aurreratu dira. Eta gustora izango da, gusto. Zorina, felicidades. Bonito partido, ¿no? Bueno, eso hemos ido. Yo creo que al principio ha habido más fallos de los habituales, de los previstos por parte de una pareja y otra, pero por la segunda parte creo que hemos estado mejor y al final pues ha caído la suerte de nuestro lado. Bueno, y ahora la final. Has estado en los vestuarios con los 4 pelotaris. ¿Cómo está? Bien, el ambiente siempre decimos es genial y fenomenal. Han cambiado todos juntos y tanto una pareja como otra pues están animados, convencidos de que nos van a dar buen espectáculo, que cualquiera de las dos parejas puede ganar y en un principio bueno, va a depender mucho sobre todo igual, pues de la pareja que nos regale. Este es un frontón duro, los zagueros van a tener que trabajar mucho y adelante quizás el que esté un poquito más acertado pues se puede llevar el gato al agua. Vale. Titin hirugarrena gaur ere irabazi. Begira ze itxura dotorea duen Bilboko Bizkaia pilotalekuak. Lehen partidan jokatu duten pilotariak badoaz eta protagonista nagusia gorain kantxara. Eure jotako txalo zaparra da entzuten ari zaretena. Pilotari gazteagor ezkerreskuin zituztela kantxaratu dira. Lau finalistak, lau protagonistak. Eta partida, lehenbiziko partida honek guzti izkigun zenbait pilotaka da eta jokaldi ikusten ari gara. Hor, Aritzek potiboleaz geikitzen ari zela kolpea tira nahi izan dio, txapapera joan zaio. Urrutiko Etxeak txokoan utzita egindako tanto polita. Oso polita. Jo gehiago egin dute, askoz ere indartsuagoak eta jotzaileagoak dira, baina Errioxarrentzat izan da garaipena. Aritz Beginok egin duen tanto ikuskarria doido iritsi pilota zailera. Ireki eta tanto. Titinek txokoan egindako bi bata bestearen atzetik. Aurreko kamera horrek, txapapeko kamera horrek, benetan erretikapen interesgarriak oso politak eskaintzen dizkigu. Gaur dezente, bilu behar izan dute atzelariek biek ere.
txokoa zaintzera ere askotan jeitsi behar izan dute. Hauexak beraz, lehenbiziko partidako irudiak eta estatistikek utzi izkiguten datuak eskainiko izkizuegu. Gogoratu, 22 eta 20 azkenean, 20 eta 17 aurretik joan dira, Urrutikoetxea eta Begino, baina azken 5 tantoak segidan egin dituzte. Aspeko pilotariek, hauexek partidak utzi izkigun estatistikak. Titinek egindakoak 8 izan ditu, Dejadazpi Airez 5, moztuta 8 galdutakoak, 2 erasoan beste 2 garbiak. Urrutikoetxeak berriz egindakoak 10, Ibaretaz 1, Dejadaz 3, Airez 1, moztu da beste 3, atzean 2 galdutakoak, erasoan 4, garbia bestea. Eta atzelariek. Dezirio Balgainonek egindakoak 4. Bat Ormabikoaren bitartez, partidaren hasieran 2 Airez egin ditu, bestea atzean galdutakoak, eramateko sake bat eta 4 pilota garbi, baina galdu dituenak gehienak hasieran. Aritzek berriz egindako bat izan du, Dejadaz, galdutakoak antxokoan iritsi eta ireki duen ura, galdutakoak 5 honek ere. Pilotakadak 574, ordu bete eta 3 minutura ez da iritsi partida, 24 minutu eta erdi jokoaren iraupena. Bilboko Bizkaia pilotalekuan finalaren atariko norgeia okan, Titin 3 eta Zeziliok 22, Urrutikoetxeak eta Beginok 20.